Kaixo, ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan berreketak zer diren ikusiko dugu. Berreketa bat biderkagai berdinen arteko biderketa adierazteko modu laburtua da. Adibidez, hiru bider hiru idatzi beharrean egiten duguna zer da? Errepikatzen den biderkagaia idatzi eta goikaldean, eskumaldean, zenbat aldiz errepikatzen den. Bai? Bat, bi, hiru, lau. Hau izango litzateke berreketa bat. Era orokorrean, holan idazten dugu berreketa bat. Eta errepikatzen den biderkagaiari berrekizuna deitzen zaio, eta biderkagai hau edo berrekizuna zenbat aldiz errepikatzen den zenbakia berretzailea da. Zelan irakurtzen dugu berreketa bat? Lehenik eta behin, berrekizunaren balioa esaten dugu, gero ber hitza eta azkenik berretzailearen balioa. Adibidez, kasu honetan esango genuke 3 ber lau. Bi kasu berezi ditugu. Berretzailea bi denean eta berretzailea 3 denean. Berretzailea bi denean, adibidez, berreketa honetan, esan dezakegu 5 ber 2 edota 5 karratu. Beste berreketa berezia berretzailea 3 denean. Adibidez, kasu honetan, 2 ber 3 esan dezakegu, baina 2 kubo ere ondo legoke. Bai? Zelan dakigu zein den berreketa baten balioa? Biderketa bat dela jakinda, ze egiten dugu. Adibidez, gure lehenengo kasuan, 3 ber lau esan dugu dela 3 bider 3 bider 3 bider 3. Bai? Egin behar dugu gauza bakarra, biderketak egitea da. 3 bider 3 bederatzi, bederatzi bider 3 27, 27 bider 3 81. Bai? Kasu honetan, zer da 5 karratu edo 5 ber 2? 5 bider 5, ezta? Beraz, berreketa horren balioa 25. 2 ber 3 edo 2 kubo? 2 bider 2 bider 2. Zein da berreketa horren balioa? 2 bider 2 lau, lau bider 2 8. Berreketek hainbat propietate interesgarri dituzte eta gure kanalean dituzue hainbat bideo berreketaen propietate horiek azaltzen. Gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.